Aste bi baino ez dira falta Durangoko azokaren 58. edizioari ekiteko eta hilabeteetako lanaren ostean hementxe eskuartean daukagu egitaraua. Ilusioz esan dezakegu azoka ederra datorrela. Nobedade interesgarriekin eta ekitaldi sorta luze batekin. Fantasia izango da, urriaren 4ko aurkezpenean azaldu genuen bezala. Fantasia azokara etortzea unibertso berezi batean murgiltzea delako. Sortzaileen lana gertutik ezagutzea. Solasaldi batean parte hartzea. Kontzertuetan eta pelikulen estreinaldietan emozionatzea. Arte eszenikoekin liluratzea, aspaldiko lagunekin topatzea, Durango nara eta ona ibiltzea. Durangoko azoka fantasia hutsa da, sormenaren estanda magikoa delako, euskal kulturaren jai ikusgarria delako eta amets egiteko espazio bizia delako. Edozelan ere, euskarak eta euskal kulturak gizartearen babesa behar dute. Azken boladan euskalgintzak ohartarazi digun moduan. Bultzada emateko norabidean lan egin dezagun guztiok. Gure fantasia hau gau bateko amets zaputza izan ez dadin. Gerediaga elkartean, elkarlanerako gertu gaude. Aurtengo azoka mamitsua izango da. Aktuala. Bogan dauden joerak jasoko dituena. Ezaugarri bi nabarmendu gura genituzke. Anitza eta gaztea. Anitza eta gaztea. Anitza askotariko estilo eta gaiak topatu ahal izango direlako. Irulegiko eskuaren historiatik adimen artifizialaren etorkizuneraino, Euskal Herritik Manaslu eta Palestinaraino, folketik elektronikaraino, bakarrizketetatik dantza kolektiboraino. Egitarauan aurkituko duzue hori guztia. Eta aurtengo azoka gaztea izango da. Inoiz baino jarduera gehiago izango direlako gazteek sortuak eta gazteentzat pentsatuak. Hain zuzen ere, haiei eskainiko diegu abenduaren 8ko eguna, Gazte Estandaren 2. edizioarekin. Goizeko aurkezpenetatik hasita, bazkaria, literatura jaia, kontzertuak, denetarik egongo da gazteentzat, eguna goizaldera arte luzatzeko aukerarekin. Ikasle goiza ere antolatu dugu haur eta gaztetxoentzat. Aurten abenduaren 7an izango da, ostegunez, eta aurkezpen zein tailer ugari izango dituzte eskura. Bideoklipen sorkuntza, palindromoen inguruko ariketak, filosofia, artea edota bideojokoen garapena. Ederra da urterik urte azoka gaztez beterik ikustea eta gurekin nahi ditugu belaunaldi berriak. Guztira 275 ekitaldirekin gozatzeko aukera izango dute Durangoko azokako bisitariek. Egitaraua beteta daukagu. Landako gunean, liburu, disko eta abarren eskaintza aberatza egongo da. 257 erakusmaitan banatuta. 170 partaide izango ditugu. Horietatik zenbait autoekoizleen erakusmai berezian egongo dira. Aurtengo uztari dagokionez, 2023an argitaratutako nobedadei dagokienez, 950 nobedade erakutziko dira. 689 liburu, 179 disko edo musika produktu, 44 aldizkari eta bestelako 40 ekoizpen ere bai. Esango erugatzua da, azpimarratzekoa da, musikalanen hazkundea, iaz baino, 38 ale gehiago izango direlako aurten Durangoko azokan. Nobedadeen harira, aipagarria da komikiak eta ilustrazioak azken urteetan hartu duten indarra. Berrikuntzalez, komikia argitaratzen duten hainbat argitaletxe elkarren ondoan kokatu ditugu aurten, eta egileen sinadura eta marrazkiak pantaila baten erakutsiko ditugu bisitarien gozamenerako.
Horrela ba, abenduaren 6tik 10 Durangora etortzeko dei berezia egin gura diogu herritarrei. Etor zaitezte euskal kulturari bultzada ematera, nobedadeak dastatzera, sortzaile berriak ezagutzera, zuzeneko emanaldiekin gozatzera, sormenaren magia sentitzera, eta gurekin batera, izarrik amets egitera. Etor zaitezte Durangoko azokaren fantasian murgiltzera. Badakizue Durangoko azokaren antolakuntzan eragile asko gabiltzala, eta horietako batzuetako ordezkariak hemen ditugu, landako guneko datuak eman ditut nik orain, baina azoka landako gunea baino gehiago da. Herrian zabal, gunez gune, egitarau zabala daukagu, eta gune bakoitza antolatzen ibili den arduradun bakoitzari deituko diot orain ona, eta datorrela lehenengo Izaskun Elakuriaga, Gerediaga elkarteko kidea, eta berak emango digu talaia eta museoko egitarauaren berri. Inatek esan dau, 275 ekitaldi antolatu dugu zala, gunez gune aurkituko dozu ez ekitaldi guzti horrek, banandu jatzue paperean egitaraua, baina aholku bat, batezbe kazetari hoi, webuneko egitarauari egin batezbe kasu, ze gaurtik eta azoka bitartean aldaketa desente egoten dira urtero gertatzen jaku hori, eta orduan webuneko egitarauari egin kasu, egunez egun informazioa emon behar badozuean ze zuzenduko diralako aldaketak, okerrak edo gainontzekoak. Ni talaia zer dan azaltzera nator, talaia berez da hausnarketarako, divulgaziorako, egitasmoetarako gunea. Horton, abenduaren 8, 9 eta 10 izango da areto nagusian, landako guneko areto nagusian izango da talaia. Eta talaiak deko bigarren zati bat, iaz hasi ginen Durangoko museoan egitarau edo ekintza bereziak plazaratzen. Eta Durangoko museoan be, talaia gazlotuta eta Durangoko azoka gazlotuta makinatxo bat ekitaldi izango dira. Bertan webunean eta baita programa, eskuko programan daukazue. Danetariko aurkezpenak izango dugu talaian, baina nik neuk batzuk aitatzearen, ze ez noa luze egiten, esango dutzuet batetik Jose Azurmendiren pentsamenduari buruzko mailinguru bat izango dela, Jakin Fundazioagaz elkarlanean antolatzen duguna, Manaslu aipatu daue Beñatek, eta Alex Txikon eukiko dugu egunetako baten, eta berez konexio telematiko bidez egingo dugu, internet bidezko konexio bategaz aurkeztuko dau berak Manaslu neguan izeneko liburua. Eta gero guretzako oso garrantzitsua da, aurton, azken egunean, abenduaren 10ean, Euskadi sarietan saritu dabezan irabazleak, idazleak danak izango duguzalako. Azken egunean, 2 mahai inguru antolatuko dira, Euskadi saridunekaz bat goizean eta beste bat arratzaldean. Eta museoari jagokonez, nik ekitaldi 2 aipatuko neukez. Iaz lehenengoz etorri zan parte hartu eban Paul Lehen Editions Kataluniako argitaletxe batek. Aurten errepikatu egiten dau. Eta gainera, katalanera itzulitako kontrako estarritik Usu Alberdik idatzitako liburu horren katalanerazko berzinoa kaleratu dabe, eta horren aurkezpen modura antolatuko dabe bertso, ia ondo esaten duten, bertso glosa saioa. Hau da, bertsolariak eta glosadoreak batuko dira Durangoko museoan kontrako estarritik liburuaren bertzino katalana modu berezi baten aurkezteko. Eta horregaz batera, nabarmenduko neuke bai, Durangoko Zuargi alkarteak daukan proiektua. Meridiano Moreak, emakume zinemagileak, desgaitasuna eta zaintzak izeneko nazioarteko topaketa bat egingo da Durangon, abenduaren 7 izango da hori, etorriko dira emakume zinemagileak, eta Euskal Herria, Katalunia, Rojava, Kurdistan, Italia, Grezia eta Argentiniako zinemagileek parte hartuko dabe. Eta gure programan 2 ekitaldi dagoz topaketa horregaz batera. Bat irudienean antolatuko da film laburbiren emonaldia, eta gero Durangoko museoan
egunaren amaieran, arratsaldeko 7etan egingo da topaketa horren laburpen saioa. Kazetarioi zuzendutakoa izango da, baina publiko orokorrari zuzendutakoa bebai, eta tartean egongo dira Estibaliz Urresola, edota Itziar Ituño, edo Ainhoa Olaso, batzuk aitatzearen Euskal Herriko partaiden artean. Eta Durangoko museoagaz amaitzeko, badakizue, joan den astean, Agustin Ibarrola zendu zala, hain justu gainera, Durangoko museoan Agustin Ibarrolari buruzko azken erakusketa bat inauguratzekoak ziranean. Aukera parebakoa izango litzake Durangoko azokara behin etorrita erakusketa hori bizitatzea. Egia da, urtarrilaren 28 arte egongo dela zabalik, baina azokako egunak aprobetxatuta bertatik pasatzea gomendatzen dugun gauzetako bata. Eta hain justu ikasle goiza aipatu dugu, eta ikasle goizean Durangoko museoan egingo da Agustin Ibarrolagaz lotutako tailertxo bat. 8-12 urte bitarteko gaztetxoei zuzenduta egongo da, eta kasu horretan izena emotea zabalik dago. Hau da, bertan 8-12 urteko gaztetxoek parte hartu gura badabe tailer berezi horretan, izena emoleikie Durangoko museora deituta. Hementxe izten duaz nik neureak, lantalde handia gara, gunez gune egitaraua osotzen dugunok, eta hurrengo, ahotseneak badakizue literatura eta musika biak uztartzen dabazan ekimena dela, bi gune dirala, eta ahotseneako Miren Narbaizari emango dutzet berbia. Ahotseneak sortzaileen gunea da, hori esan izan dugu beti, eta bertara hurbiltzen den kulturzalek, egileen ahotik entzunalko dituzte, beraien lani berrienak, eta gertuagotik ezagutu lan horien barne prozesu hori, nolakoa izan den, eta bar. 2023an argitaratutako 70 liburu eta 50 disko berrin aurkezpenak bilduko ditugu, eta betiko lez, ahotsenak adar bi izango ditu, adar bakoitzak bere espazio propioa. Batetik, literaturari eta solasaldi eskainitako tartea, Bartolome Ertzila musika eskolan egongo da, Landoakotik minutu batera, goizeko 11etan hasi eta iluntzeko 8 arte. Novela, poesia liburuak, antzerki bildumak, itzulpena, saiakera eta ipuinaben nabarmenduko dira, eta aipatzekoa komikiak eta album ilustratuak gerota presentzia handiagoa dutela. Sortzaileen artean, batzuk aipatzearren, Miriam Luki, Iñaki Uria, Patxi Zubizarreta, Eneko Bidegain, Josebe Blanco, Arkaitz Kano, Miren Agurmeabe, Xani Diar, Lider Nando, Jasone Osoro, edo Latz Michelena, aipatzeagatik batzuk. Eta, bestetik, diskoen zuzeneko orkezpenak, Plateruena kultura terpean hemen egingo direnak, goizeko 11etan hasi eta gaueko 10 arte. Eta hemen ere, nitza egitaraua lehen komentatu da, estiloi dagokionez ere, elektronika egongo da, folka egongo da, popa, hardcorra, punka, india, rocka eta bar. Eta nitza baita ere izango dena, ohikoa denez, proiektu veteranoak, ibilbide luzeko taldeak egongo direla, eta hasiberriak ere bai. Lehen lanarekin adibidez, 17 talde aurkeztuko dute, 17 taldek, bere lehenengo lana, hemen ere zerrenda, denak ez ditut aipatuko, baina, Aira, Lilo, Akaleia, Txopet, Mamu, Karma, Muaren, Akar, Kelepo, horiek batzuk, gero bestetik Leiotik adibidez Nafarren azken lanare ezagutuko dugu, Arima Bilbotarrena, Tok, Nogen, Amorante, gero ez taldeak Katuzaldia lana aurkeztuko du, Felinek Hansu eta ibilbide ere izango dugu larun batean Goldea aurkezten. Guztira 70 zuzeneko eta 50 solasaldi. Eta besterik ez, bertan espero zaituztegu. Irudienean ere eskaintza zabala izango da aurten, euskarazko zinemagintza herritarren eskura jartzeko helburuarekin. Sortzaileekin hartu emana eta solasaldiak izateko aukera ere ez da faltako. Eta aniztasunak, balioek, historiak utzitako ertz eta memoria ariketa kolektibo desberdinek, fikzioak eta fantasiak hartuko ditu pantaila handia. 5 egunetarako eta gozamenerako antolatu dugun egitarau anitz honetan. 30 emanalditik gora izango ditugu irudienean eta egunero goizeko 11etatik iluntzeko 8 arte martxan egongo da pantaila handia.
Filmak, dokumentalak, animazioa, podcast emanaldiak, websailak, bideoklipak, laburmetraiak, kimuak katalogoko lanak, urtero bezala, eguerdiro, etxeko txikienentzako ere, familia programaz gozatzeko aukera egongo da. Egitarau zehatzean sartuz, aipatu genezake gure zurkoari buruzko dokumentalaren aurrestreinaldia edota Fermin Muguruzaren bidazoa aurkeztuko direla azokan. Abenduaren 8an, gazte estandarekin lotuta, bereziki gazteengandik eta gazteentzako antolatu den egitarau aukera dugu eskura. Inoiz baino gazteagoa izango den irudienea honetan, protagonismo berezia eman nahi izan diegu, kamararen alde batean, zein bestean, sorkuntza prozesuetan parte hartu duten gazteei eta beraien bizipenei. Izaroren bideoklip estreinaldia hartuko du irudieneak, eta Maia Bitarraren lanaz gainera, Durangaldeko beste hainbat ekoizpen ere egongo dira irudienean. Besteak beste, Habana Glass, Erro edo Durangaz. Eta azokak ateak iztean, eskaintza zabalau eta euskarazko sinema etxe, herri eta auzoetara eramateko gonbidapena luzatu nahi dizuegu. Urte honetan zehar ekoiztutako lan guzti hauek ibilbide oparoa izan dezaten zuen herri eta auzoetan. Bidaiatu pantailaren alde batetik bestera, bizi topera irudienea eta gozatu azoka. Oin kabiari emongo txatitza. Beno, eremu digitalean sortzen diren egitasmoak ezagutzeko plaza da kabia. Esparru digitala, espresio anistekoa bilakatzen ari da, eta aurtengo azokako kartela ikusita besterik ez dugu hori egiaztatzeko, gorputz osoarekin egindako emaitza digitala dugu. Kabia abenduaren 6an eta 7an izango da areto nagusian. Anistasun horren adibide izango da kabiako egitaraua. Adimen artifiziala, software librea, digitalizazioaren inguruko hausnarketa kritikoa, euskararen erabilera, indartzeko tresnak. Hizkuntzaren ideia eta irismena ere eraldatzen ari dira. Bizi dugun garapen digitalarekin eta horri lotua, abenduaren 6an, aurkeztuko den Badalab eta Tabakalerako Medialabaren arteko adimen artifiziala auzitan deialdiaren baitan parte hartu duten sortzaileen amaitzak ezagutzeko aukera izango dugu. Baina, hausnarketa eta esperimentatzeko kutsu horrek kabiako programa osoa zeharkatzen du. Horrela, Euskal Fedibertsoaren baliabide berriak ezagutuko ditugu, hala nola paperjale irakurle komunitatea eta Liberaforms galdetegi etikoak. Baita, ikusgela proiektuak egungo erronka digitalen inguruan sortutako bideo hausnarketak. Edota, gurasoentzat Izarkomek sortu duen lehen mugikorraren inguruko gida. Mondragon Unibertsitateko ikasleek hezkuntza komunitatearentzat teknologien inguruan hausnarketa kritikoa pizteko esposaketa prestatuko dute. Biziber bezalako proiektuen bitartez, Azkue Fundazioak Euskalgintza digitalean euskara zabaltzeko egiten duen ahalegina ezagutuko dugu. Itoitz Guerrero sortzaileak errealitate birtualerako egin duen bideoklipa esperimentatu ahal izango dugu. Luparekin irisgarritasunerako lagungarria izan daitekeela digitala ere ikusiko dugu. Aloka plataformarekin sortzaileek ikusentzunezko baliabideak eskuratu ahal izango dituzte. Eta amaitzeko fikzio espekulatiboa landuko dugu Orlegia irratiarekin. Baina bi egun ditugu, zer gertatuko da 7an? 7an egun osoan zehar gamer gela izango dugu. Bertan, gamer komunitatea, jolastea goguten komunitateak izango ditugu, gamerauntsia eta rolariak antolatutako egun osorako topaketan. Guztia, bi egunetan, 14 ekintza izango dira, aukeran euskarazko eremu digitalearen fantasian barneratzeko. Eta orain, Martzel Zubia Sagu Ganbarako programa aurkeztuko ditu. Durangoko azokaren barruan, haurrentzat eta familientzat elkargune berezi bat izaten da Sagu Ganbara. Egunerokotasunien eskura ez daukaten espazio bat eskaintzea izaten da gure helburua, irakurtzeko, ondo pasatzeko, abesteko eta amesteko. Aurten ere eurei begirako aurkezpenak eta ikuskizunak antolatuko ditu 5 egunez,
eta ekintzarik edo ikuskizunik ez dauen tarteetan irakurketa librerako gune lasai bat izango da. Azkenien aurrak literaturara eta kulturara aurreratzea dalako gure desioa, ez? Etorkizuneko irakurle txikiak dira. Aurren irudimena fantasiaz beterikoa izan ohi da, eta guk ere mundu berezi horretan barneratu nahi dugu Zaguanbarako ekintzen bitartez. 23 ekintza ukingo dugu aurten guztira, batzuk aipatzearren, liburuak aurkezten etorriko dira Elaia Torres Durangarra Sustraidun umea izeneko liburuakin, Peio Añorga Pantxo Zezena izeneko liburuakin, eta Lizardi saria jaso dauen Jolanda Arrietan Marigo Nagorri eta 17 berri liburuarekin. Ipuin kontalari lanetan arituko dira Ameli eta Amaia Gidazu, besteak beste. Musikari dagokionez, Patrizia Urrutia, Josu Aginak eta Andres Letamendiak batetik bestera kontzertua eskainiko dabe. Potx eta Lotz paiasuek be ez dira faltako gure egunean, Txapata Magikoa izeneko ikuskizunakin. Eta abenduaren 10ean Enekantak dantzan ikuskizuna eukingo dugu kasu honetan Elkartegi kanpokaldean ipiniko dan karpa baten. Ikusita aurreko urteetan egondan arrakastakin, igez 2 saio emon behar izea bi esan umedanak pozik geratzeko, eta urten erabaki da kanpoan egitea. Bestalde, ilusioz esan dezakegu, aurtengo Sormen Beka familia ikuskizunen arlokoa izango danez, irabazlea iragartzeko ekitaldia bezago ganbaran izango dela, eta datorren urtean bertan aurkeztuko dela lan hori. Beraz, egun ederrak biziko dugu Durangoko azokan, eta familiei Zaganbarako mundu irudimentsura batzeko gonbitea zabaltzen dutzugu. Hitza emango dut Barriro Izaskun Jakuriagari eszenatokian dauen programazioaren barri emoteko. Bueno, ni naz azkena, ni ez, gero azoka telebista dator. Baina gitarauari toketan jakonez, azkena. Eszenatokian, San Agustin Kulturgunean, 10 proposamen egongo dira, 5 egunetan, eta proposamen bakotxa 2 irritan eskainiko da. Pieza laburrak dira, beraz, aukeran izango da, goizean, eguerdi partean edo arratzaldean ikusteko. 10 proposamenak antzerkiak dira, dantza emonaldiak eta bakarrizketak. 4 bakarrizketa daukaguz esaterako, eta dantza konpainia petartean, eta estreinaldi bat bebai. Eta estreinaldia gainera etxekoa danez, aipatu egingo dutzuet, ze taulelak izeneko bikoa sortu da Durangon, eta Euskaldungak izeneko estreinaldi bat ekarriko dabe eszenatokira. Eta gero hor tartean dagoz batzuk aitatzearen danak ez doaz izango, baina 13 konpainia, Kimua dantza kolektiboa, Les Bobe konpainia bebai izango da, Patxo Telleria eta Mikel Martínez be bakotxa bere bakarrizketa bategaz izango dira eszenatokian. Eta eszenatokian aurten berezia izango da, ze eukaliptuz, iaz Sormen Beka irabazi eban arte eszenikoetako proiektua aurkeztuko da, lehenengoz Durangon ikusi ahal izango da, aurre estreinaldia izango da, eta 2 emonaldi izango dira, eta emonaldietan badago aldaera bat, eguerdiko emonaldia bertzino laburra izango da, eta arratzaldekoa ja bertzino osoa. Jonander Urresti ez da taula gainean bakarrik egongo, Beragaz Beñat Urrutia dantzaria izango da, eta esan eurekaz batera Amorante musikaria eta Areta, irakurten duten, Zenosiain biolinista be izango dela, beraz, 4 lagunek osotuko dabe eukaliptusen proiektuaren aurkezpena. Eta guztia Matxalen de Pedroren zuzendaritzapean taularatuko dabe. Hori, eszenatokitik esatekoa, eta amaitzeko, guneetatik amaitzeko, zuek gure bosgorailuak sarie, Durangoko azokak antolatzen daben guztiaren bosgorailu sarie komunikabideetakoak, baina guk geure komunikabidetxoa beba daukagu, eta azoka telebista da, eta azoka telebistatik guk egiten dugun guztiaren plazaratzea egiten dugu, eta horregaitik Oiane Agirre azoka telebistako arduradunak hartuko dago azken berbie, batez be guneetatik antolatu dugun guztiaren barri emoteko tarte honetan. Egunon. Izaskunek aurreratu moduan, aurten be Durangotik haratago zabalduko dugu azokan gertatzen den hori. Eta egunero, azokak irauten dagoen 5 egun horreitan,
Fantasia da izeneko magazina ekoiztuko da Azoka Telebistan. Horrez gain, Azoka Telebista aurten be ibiltaria izango da, horrek esan gura da, gune batetik bestera ibiliko dela, eta hainbat emanaldiero ikuskizun zuzenean streaming bidez eskainiko diela. Eta hau nun ikusiko da? Bueno, zabalkunderako hainbat bide ditu Azoka Telebistak. Fantasia da aipatutako magazin hau, bereziki toki telebistetan eskainiko da egunero, eta gero Azokako webgunean eta YouTubeko kanalian ere ikusgai egongo da. Aurten ben, Ahotsenea gunearekin elkarlanean, ETB egongo da, eta streaming bide zuzenean, sarean ikusi ahal izango die zuzeneko kontzertu horrei. Eta gero sare sozialetarako ere ekoiztuko ditugu hainbat eta hainbat formatutan eta hainbat eduki zabaldu ahal izateko. Orduan, aurten be, Durangotik haratago aukera egongo da Azoka gozatzeko beste modu baten eta nahieran. Bueno, ikusten duzuenez egitara hau oso zabala dauka eta mardula dauka aurtengo Azokak ere, esango dut. Eta honetarako baliabideak behar dira, askotariko baliabideak, eta horien artean baliabide ekonomikoak ere bai. Aurrekontuari buruz hitz egingo dizuet. Azoka hau egiteko 700 eta 15.000 euroko aurrekontua izango dugu aurten. Aurrekontu hori hornitzen da era honetan erakunde publikoetatik jasotzen diren diru laguntzak 160, aurrekontu horren 160 dira. Babesle pribatuetatik eskuratzen ditugun diru sarrerak 113 dira, aurrekontu horren 113, eta baliabide propioak 127. Esan behar da, baliabide propio horien gehiena Durangoko Azokan erakus maila jartzen duten partaideek ez danak erabiltzeko edo alokatzeko alokairutik eskuratzen dela. Hau aipatzen dut, eskerrak eman nahi dizkidelako alde guztiei. Erakunde publikoei urtero diru laguntzak mantentzearren, babesle pribatuei, ahalegin handia egiten dutelako ekarpen ekonomiko hori egiten, eta zelan ez, eta batez ere Azokara etortzen diren partaide guztiei, 5 egunetan lanera etortzen dira, baina ahalegin handia egiten dutelako etortzeko. Eskerrik asko guztiei. Horrez gainera, ohar batzuk aipatu nahi ditut. Bueno, aurten lehendik ere aurreratuta daukagu, baina online dendarik ez dugu jarriko, hau jakinekoa da. Baina, berriz aipatzen dugu. Aurten aurrez aurreko Azokaren apustu osoa egin dugula, online dendaren lehioa itxi egin dugula esaten dugu, persiana hor zabalik geratu da, eta aurrerago behar izan ezkero berriz hartuko dugu online denda. Baina aurten online dendarik ez, aurrez aurrekoa bai, eta kulturzale guzti idei egiten diegu Durangora etor daitezen. Beste kontu bat, Azokak irauten duen egunetan Durangon hainbat ekitaldi egoten dira, badakigu, Azokak, erakusketak, ekitaldiak denetarikoak. Hoien artean, aipatu nahiko nuke Euskaldunak eskultoren elkarteak, Euskal Herriko eskultoren lanak erakusgai jarriko dituela, 5 egunetan. Ikusteko moduko erakusketa izango da, eta horrez gainera Mikeldi eskulturaren erreproduzioa handi bat egingo dute kalean, 5 egunetan zehar, osatzen joango dira, hemen inguruan izango da, eta hori ere ikusgarria izango da. Beste kontutxo bat, garraioa. Beti aholkatzen dugu garraio publikoa erabiltzea eta garraio publikoan etortzea Durangoko Azokara, baina badakigu Euskal Herrietatik Durangora garraio publikoan etortzea kasu guztietan ez dela erreza, toki batzuetatik oso zaila ere bai. Horregatik, autoz datorrenak jakin dezala Iurretako industrialdean eta inguruko parkinetan nun aparkatu adierazita egongo dela webgunean, baina bereziki Iurretako industrialdean aparkatzen duenarentzat autobus zerbitzu egongo da, ordu erdiro, goizeko 10:00-tik iluntzeko 8:00 arte, eta hementxe bertan Azoka ondo-ondoan Olleria kalean utziko du autobusak, bai etortzeko eta bai joateko ere. Doako zerbitzua izango da, ez dakit esan dudan. Eta ordutegiari lotutako beste kontu bat. Azoka goizeko 10:30 zabaltzen da eta iluntzeko 8:00 ixten da egunero. Aurten salbuespen bat edukiko dugu. Eta da, azken egunean, abenduaren 10-ean, Domekan, igandean, arratsaldeko 6:00 itxiko da. Hau berrikuntza da, berria da.
azokara datozen partaideen eskakizun bat izan da, eta haiekin adostu ordutegi hau, 5 eguneko lana eta gero, jasotzeko denbora behar izaten dutelako, nekatuta egoten direlako, eta aurreratzea erabaki dugu itxiera ordua, baina arratsalde hori bisitariarentzat aprobetxagarria izateko moduan. Horrek esan nahi du 6 arte zabalik egongo dela, eta igande arratsaldean ere azoka bisitatzeko zabalik edukiko dugula. Oharroiek esan eta gero, aipatu behar da, azoka ez dela abenduaren 10ean amaitzen edo guztiz amaitzen. Horren atzetik, Zunonan da egitasmoa hasten da, azoka amaitu eta hurrengo astean Zunonan da egitasmoa martxan edukiko dugu, eta Andoni Urzelaik azalduko dizu zer den Zunonan da, eta zein egitarau izango duen. Beñatek aipatu moduan, azken hitzartzia, azoka amaitzen da nien, hasten dan egitasmoa eta aurkezteko, ez da? Zunonan da berez, azaltzeko oso simplia da, azoka bukatutakoen, azokan aurkeztutako produkzio usta guztia Euskal Herri osora zabaltzea da. Hori da, Zunonan dan egitekoa. Aurten laugarren edizioa da, eta aipatu dute moduen, 2 helburu nagusi horri dauzko batetik. Hemen aurkeztutako euskal literaturan produzio oso Euskal Herri osora zabaltzea, eta bestetik, aitortza egitea bai liburu dendei, eta euspotzia bereien lana. Azken finean, euskal kulturgintza zabaltzeko ezinbesteko aktoria di, ez da. Zunonan da egitasmora aurkezten izena parte hartzen dago zen liburu dendek jasotzen daue Durangoko azokan aurkeztutako nobedadien lote bat, 40 alez osatutakoa, eta azokako afixa bat jartzeko bertako erakusleioen odena dalakoa. 88 denda, liburu denda apuntu dia urten Zunonan da egitasmora, Beñatek aipatu moduen abenduaren 11tik aurrera hasiko dana, aipatu moduan 88, lurraldez lurralde Nafarroan 10, Gipuzkoan 28, Bizkaian 39, Araban 8, eta iparraldean 3. Eta gero, 88 liburu denda horreitatik 27 liburu aurkezpenak ingo die. Baita, filosofia berdinari utziz, hemen aurkeztutako nobedadien autorien liburuen aurkezpenak. Aurten gure izan dut hau aurkezpen horriei emutie kultur saio ikututxo bat. Hau da, izango die edo aurkezpen musikatuak, edo aurkezpen dramatizatuak, edo aurkezpen solasaldixak, baina ez da izango aurkezpen soil bat, baizik eta horren inguruan, kultur saiotxo bat eratzia da asmoa. Eta aipatu moduan 27 ingo die, Nafarroan 6, Gipuzkoan 4, Bizkaian 11, Araban 4 eta iparraldean 2. Eta aipatzia dati dagokizunez aurkezpen guztioneik, abenduan 17tik, 11tik 17ra bitartean ingo die, eta hoxe, Zunonan dai buruz aipatzeko dauketena. Ikusten duzuen moduan, Durangoko azoka atejoka daukagu, bertan daukagu, eta dena kontatu dizu gaziratik amaierara, baina azoka hasi aurretik ere azoka hasten da. Orduan, berriz atzera egingo dut, eta azoka aurretik, abenduaren 6 aurretik, martxan ditugun egitasmo biren berri emango dizuet. Batetik da protopaketa da. Da protopaketa da sortzaileen eta programatzaileen arteko zubiak eraikitzea helburu duen programa bat. Datorren astean izango dira, azaroaren 28an eta 29an. 28an, Durangoko bibliotekan, Bizenta Mogel bibliotekan egingo da topaketa, familia publikoari edo aurrei zuzendutako lanak aurkeztuko dira, 12 lan, eta 29an, Plateroenean bertan, musika lanak aurkeztuko dira, beste 12 musika lan. Aurkeztuko diren lanak zerrendak osatuta eta itxita daude, horri izena emateko epe itxita dago, baina bertara etorri nahi duten programatzaileek, teknikariek, liburutegi, kulturretxe eta abarretako langileek, programatzaileek oroar, oraindik izena emateko aukera zabalik daukate. Orduan boixe, da protopaketa datorren astean. Eta beste kontu bat,
etzi, azaroaren 24an, bideo podcast bat estreinatuko dugu EITB-rekin elkarlanean, etzi izango da, azaroaren 24an. Eta, bueno, bideo podcast hau Amets Aranguren musikari eta kazetariak aurkeztuko du, eta kultur munduko sortzaile ezberdinek parte hartuko dute, podcast bakoitzean 3 parte hartuko dute. Eta, badakizu azoka erakusleio bat baino gehiago ere bada, ez da, gogoetarako lekua ere bada, eta podcast hauek balioko dute kulturaren inguruko gogoetak egiteko eta kulturaren adarrei buruzko gogoetak egiteko. Ordan etzitik aurrera ikus eta entzun gai edukiko duzue bideo podcast hori. Aipatzearren parte hartuko dute podcast horietan Izaro Andres, Uxu Erraskin, Lider Hernando, Julen Apella edo Ane Peritz, moduko kultur munduko jendeak.